orduan, bueno, modu askotara landu daiteke Wikipedia ikasgela batean, esan bezala, gu ere etengabe modu berriak deskubritzen goaz, egiten dugun praktika bakoitzan edo egiten dugun kolaborazio bakoitzean, jasotzen dugu guk ere modu berriren bat, hori bat, toponimia landuz, ez dakit nola edo buelta bat eman herrian eta argazki saioak eginez, Commonsera igoz. Ez dakit, gero erabiltzeko aukera konkretuen artean, badaukagu orain dela gutxi berritutako gune bat euskerazko Wikipediako webgunean bertan, badago hezkuntza atari bat. Hezkuntza atari bat sortu dugu, orain dela urte gutxitatikan honean, ja ez dakit zenbagarren urtea dan, denbora pixka bat galduta nabil azken aldian, 3 urte ustez badirela hezkuntza programa martxan jarri genunetik, eta hor, apustu handi bat egin dugu Wikipedia eta hezkuntzaren arteko lotura horiek edo sinergia horiek bilatzeko. Orduan, esperientzia ezberdinak eta praktika ezberdinak biltzen dituen atal bat sortuta daukagu euskerazko Wikipedian, hezkuntza atala deitzen zaiona, eta hor badaude egin ditugun praktika diferenteen adibideak. Hori, adibidez nola igo daiteken, argazki bat Commonsera lehen aipatu da. Commons bada, tresna bat, Wikipediaren inguruko beste tresna libre bat, argazki libreen biltegi erraldoi bat, ze esan bezala Wikipedia entziklopedia aske bat da, eta horrek esan nahi du Wikipedian dagoen informazio guztia, zuk nahi dezun bezala erabili dezakezula, nahi dezuna egin dezakezu Wikipedian dagoen informazioarekin, eta horrek suposatzen du Wikipedian sartzen dezun informazioak ere librea izan behar duela. Orduan, ezin dezu nahi dezun argazki hartu Googleetik eta Wikipedian jarri. Horrek ere buruari buelta pare bat emanarazten dizkizu, ez? Eskubideak eta copyrighta eta gauza guzti horiek. Orduan, Commons bada tresna interesgarri bat horren inguruan lantzen aitzeko. Txikipedia bera da beste tresna erraldoi bat, oaintxe sortzen ari dena eta pixkanaka garatzen ari dena, 3 urte edo 2 urte izango ditu honek ere, tresna sortu berri bat da, ezagutzen ez duen baten bat baldin badago, 8-13 urte bitarteko gazteentzako prestatutako eta pentsatutako entziklopedia bat da. Wikipedia moduko bat, baino bere hartzaileak gazteagoak izango lirateke ikasle horiek edo, pertsona horiek izango lirateke. Azken finean, entziklopedia batean, Wikipedia, informazio pila bat kabitzen da, eta batzutan, ikasgelan edo gairen baldantzeko informazio gehiegi ere izan daiteke, erraldoia geratu daiteke bertan dagona. Horregatik, Txikipedia sortzeko apustua ere egintzan, Wikipediarekin lotuta dagoen entziklopedia bat da, euskerazkoa izan da lehenengo Wikipedia munduan hau egin duena, praktika hau egin duena, bai Wikipedia eta bai Txikipedia lotu dituen lehenengo esperientzia izan da euskaldunena, oso erritmo polita dauka eta oso emaitza politak ematen ari da, eta beste hizkuntza batzutako Wikipediak ere interesatu dira eredu hontan eta galdetu digute aber nola garatu dugun, eta ari dira ikasten euskarazko esperientziatik beste hizkuntza batzutan ere igual implementatzeko. Eta pixkat, hoxe hezkuntza programarekin gabiltza, esan bezala ni batez ere unibertsitatean aitzen naiz, eta unibertsitatean, honen zentzua edo bada ikasleek sortzen duten jakintza guzti hori, ze unibertsitatean dagoen ikasketa maila hortan, zu etengabe jakintza sortzen naizea lanak eginez, edo testu iruzkinak, edo horrelako pila bat egiten da, horri bide ematea eta publiko orokorrarentzako erabilgarri bihurtzea. Pixka bat, zuk pasatzen dituzun ordu guzti horiek lan bat egiten, ez daitezen bukatu irakaslearen bulegoan, eta aprobetxagarriak izan daitezen, beste jakintza batzuk sortzeko ere bai. Eta oraingo bideak, badira pixka bat, hori lehenengo hezkuntzan, eta bigarren hezkuntzan egin daitezken proiektuak garatzen jutea, eta holaxe, mundu osoan zehar ere, denetariko praktikak egiten dira hezkuntza eta Wikipedia lotuz, pasaden urtean egin genuen Donostian hezkuntzako konferentzia bat, Wikipedia eta hezkuntza lotzen zituen munduko konferentzia bat, lehenengoa izan guk antolatuta egin genuen, eta lehenengoa mundu mailan egiten zana.
herrialde diferente askotako jendia etorri izan Donostira, eta ezagutu genitun beste herrialde batzutako esperientziak, gurearen antzekoak izan daitezkeen egoerak, adibidez, hizkuntza gutxituetako beste lurralde batzutako praktikak, edo beraiek aurkitu dituzten zailtasunak eta aukerak, konparatzeko aukera polita izan genuen, eta baita ere gurearen oso bestelakoak dian errealitateetan ze esperientziak egiten dituzten, ez? Igual Indiako irakasle bat etortzen zitzaigun eta beak kontatzen zuen praktika bat egin zutela eta bere zenbakiak guretzat estratosferikoak zian, ez? Ez dakit zenbat milioi ikasletaz aizialako. Eta gero guk hemen 10 ikasle talde batekin egiten ditugu praktikak. Orduan, edo Afrikatikan etorri beste norbaitek ere, kontatzen zuen beretzako zailtasunik handiena izan zitekela, konexiorik ez zeukaten lekuetan aritu behar zutela hezkuntza lantzen, eta orduan, Wikipedia konexiorik gabeko lurraldetan nola landu ziteken, eta olako 11 bizipen. Eta interesgarria izan zen oso ikustea beste batzuk zertan zebiltzan lanean, gurea ere konpartitu genuen, eta holaxe gabiltza esan bezala, pixkanaka bai aigeala existitzen den, oraindik existitzen den deskonfiantza hori edo tresna honekiko badagoen errezelotxo hori apurtzen eta kolaborazio hortatikan izugarri ikasten aigea, espero dugu guk egiten dugunarekin ere laguntzea aldegun neurrian, eta ala egin nahiko genuke behintzat, interesa daukan edonorekin laguntzeko ateak irikita. Hauxe da gutxi gora bera nik esateko daukatena, galderaren bat baldin badago gero saiatuko naiz, erantzuten. Gero, tartea diriko dugu, mil esker. Eta azkenikan, igual, Lierni Galarragari pasako diogu hitza, pixkat, baita ere ze aukera egon litezken irakaslentzako, arlo hontan formatzeko, eta pixkat, haber ze komentatzen dugun. Lierni? Bai, arratsalde on denoi. Ni Lierni Galarraga naiz, Sakanako herri eskolen koordinatzaile bezala aritzen naiz, eta nire egitekoen arten dago formakuntza gaiak eta kudeatzea eta bideratzea. Eta baita ere, gure zonaldeko 9 eskolaenkin zenbat proiektu partekatzen ditugu eta garapen agentzikin lotura zuzenen lan egiten dugu, ezta. Aiorak aipatu du Wikipedia komunitateak eraikitzen duela, eta hain zuzen ere hitz hori komunitatearen hitza guretzako eta sakanantzako ustet oso oinarrizkoa dela, hortik ondare digital komunalaren izenare etorri da, ez da, sakanak daukan berreskuratu nahi dugun balore eta indargunetako bat betidanik komunalena izan da, eta horri lotuta zonaldeko hainbat ikastetxe hain zuzen ere ikas komunitateak dira, zuzenen beraien komunitateek parte hartu dute ikastetxetan modu sistematikoan eta modu askotan. Badakit Urdiainen bereziki parte hartu duela proiektu honetan komunitateko zenbait kidek parte hartu dutela, eta hori aipatu nahi nuen, lotzen dielako modu desberdinetara, ez, hitz berdina josten nahi gehalako modu desberdinetara, azkenen danok norabide berdinen goazela badirudilako, ez da. Aipatu nahi nuen, garapen agentzik egin zigun proposamen horri eskerrak, Maite eta Arantxa animatu ziela, eta irakasle horien prestutasunei eskerrak eman nizkien, eta galderren laguntza uste dut erabat oinarrizkoa eta estrategikoa izan dela hau aurrera ateratzeko, ez. Uste dut oso simple iruditeagatik zuek teknologi gai hauetan aditu zeaten nahi, naiz eta oso normala iruditu eta oso erresa iruditu, gauza hauek martxan jartzea, guretzako askotan gertuko laguntza txiki horrek gauza haundik egiten laguntzen dola, ez? Alde hortatik uste dut irakasleen prestutasuna eta galderren laguntza hori izan dela erabat oinarrizkoa, alderrek igual esango du, baina nik ez dut ezerrein. Eta segura asko irakasleek esango dute, galderri eskerrak oso txiki hoiek ez gauza haundi hauek karri dizkigute, ez? Orduan, guzti honek erakusten digu baita ere, askotan ikusten duguna formakuntza gaietan, gauzak
txikitik handira hobeto funtzionatzen duela, hobeto zabaltzen diela, eta, bueno, ikusiko dugu. Pixkanaka ze bilakaera daukan guzti honek. Nei gaur tokatzen zitzaidan aipatzea da esatea Iruñeko ILZ-ak urtero irakasleoi manatzen digutela prestakuntza beharren detekzioa egiteko galdetegi bat, oraintxe daukagu bete beharra, ekainak 3 baino lehen daukagu bete beharra galdetegi hori, hauxe da, fotokopia hauta jarri dut, behar nulako, baino bertan badago komunikazio eta informazio gaitasunaren atalean, badago atal horren bukaeran puntu bat jartzen duena beste batzuk, beste batzuk. Orduan, guk nahiko genuke, zonaldeko zenbait irakaslek, bai nahiko lukete aukera hori bilatzea, ezta? Orduan, aukeratako bat izan daiteke, irakasleen banakako prestakuntza beharren detekzio hortan, atal hortan jartzea Wikipediari buruzko formazioa antolatzea nahiko zenuketela. Eta irakasle askoren beharrak elkartzen baldin badie, azkenen baliteke, ez da seguroa, zetik horre askotan presupuesto asuntoa eta gauza asko duten dietarteko, baina beti ere aukera gehiago dare, ILZ-atik lako ikastaro bat martxan jartzeko. Eta hori izan daiteke bide bat. Baina bada ezpada ere, baldin eta bide horrek funtzionatuko ez paluke, eta ikerzuko edo aiora zuek zehatuko diazue, korregituko diazue ez bara izondoai, ulertu den arabera, inork asmoa izatekotan, idatzi dezakezue hezkuntza abildua wikimedia.eus elbidera. Eta hemen aipatzen da, maiatzen 31 baino lehen eskaera egitea eskatzen da, nolabait ere, ILZ-atik ez baldin bada, aurten antolatu dugun modu hortan, edo euskera taletik, gobernuko euskera taletik, edo aztertu beharko litzateke nola, ia berriro ere halako proiektuk apoio bleizken. Hoixe da nik esateko neukena, eskerrik asko da nahi. Bale, komentatzea, igual, liarnizuk esan ezunaren bidetikan, printzipioz hezkuntza abildua wikipedia.eusera posta bat bializ, hor, parte hartu nahiko luketenak izen ematea, edo bestela, gurekin garapen agentzian harremanetan jarri. Barkatu. Bai? E-mail ez zu ondo esan, @wikimedia. Bai, badatza argi geratzeko, hezkuntza@wikimedia.eus. Zuzenekoaren arazoak. Bai, lasai. Asko gertatzen da, Wikimedia beharran Wikipedia esatea. Eta, elbide horretara edo bestela garapen agentziarekin harremanetan jarri, eta printzipioz hor baliabide batzuk badaude euskera bidearen bitartez Wikilaren elkarteak dituenak, holako eskaera uholde batengo baliz, hor ja beste bideo batzuk azertuko genituzke. Ni galera guen iruditzen bazaizue, eta ez dakit, norbaitek galderikan badun, oinirik izan dut aukera, galderik handuenari egiteko, bestela nik hemen batzuk prestatuta ditut. Denak isilik. Bale. Galdera batzuz, inaiko nizkizueke, bai urdiengo eskolakoei, uartekoei eta inigoritzakoei. Alde batetik, proiektu hau martxan jarri ginean, kostatu zitzaigun hau, guk lortu garapen agentzetik sustatu nahi genuen eta eskolen beharrak nola uztartu. Eta nire impresioa da, behintzat gehien kostatu zitzaiguna zela, edo ikusten genuen zen, zailtasun teknikoaren gai hori, ez? Ez dakit orduan zuek nola bizitu zenuten, hasiera baten nola ikusten zenuten batez ere zailtasun tekniko hori zegokiona, eta gero ondoren ezartzerakoan benetan zailtasun teknikoak izan diren, edo ez, edo pixka ze ezberdintasun ikusi ez dute, hasiera baten aurre ikusten zenuten bezala, eta gero ondoren garapen horretan, ez? Ze iruditzen zaigu jende askorentzako izango dela, oso proiektu teknologiko bezala ikusten dela, eta gaitasun teknologiko apartak beharko balira bezala, eta gero realitatean nolako izan den, ez? Piskat, baita ere, proiektuan parte hartu ez dutenei, nolabait ez dakit bildurra galtzeko, edo zerbait egingarria dela, ez dela inkomplexua, ez dakit zuen piskat
gai honetan, nola ikusten zen urten aurretikan eta ondoren nola ikusten dezuten. Adibidez, Maite, ja ikusten zaitutela hor, itziteko posturan? Ez, bai, egia da Wikipedian gan pentsatzen jartzen nintzenean, ni, pentsat, pertsonalki, ez nuela ikusten ere burua gai hor agertzeko moduko eduki bat prestatzeko. Eta hori, eta teknologia aldetik ere, irudiak edo edukiak igotzeko, iruditzen zitzaidan, ezer jakin gabe, aurretik ezer jakin gabe, ez zela erresa izango. Eta gero, Wikipedia joera genuen informazio bila jotzeko Wikipediara, ez? Galderrek eman zigun formakuntza saio bakar batean, ikusi genuen, pauso batzuk jarraituz, materiala, testuak edo irudiak Wikipediara igotzea oso erresa zela, edo hala zirudien. Eta egia esan, behin ikasleekin edukiak prestatuta, bigarren saio batean galderren laguntzarekin, inongo arazori gabe, oso errez, lortu genuen edukiak eta irudiak Wikipediara igotzea. Orduan nik uste bai ikaslei eta bai irakasleoi ikuspegi aldatu zaigula, ez? Edozeinek, Aiorak esaten zuen bezala, edozeinek edukiak igo alditugu, badaude hor wikilariak eduki horiek kontrolatzen eta bai ziurtatzen, ez? Igotzen diren edukiak egokiak direla. Eta guri behintzat, bai ikaslei bai niri ikuspegia asko aldatu zaigu. Ez dakit, Arantxa edo Amaia, ez dakit, igual Arantxa, ber? Bai, begira, pues urdiainen ikasleek ez zuten inongo problemarik. Kontua bazen arbela digitalean ukitu probatu, inongo problemarik ez. Galder etortzen zenean zen gozada, eski galder da, eski ze azkarra, eski dena daki, sentitu gara babestua, espezialista bat bagenuela eta ez dela problemarik izango, eta esaten dizuet, ikasleek ez dute inongo beldurrik probatzeko. Eta, nik galderren formazioarekin eta galderren babesarekin, Maitik esan duena, pausoa jarraitu, eta igotzen da, eta probatzen da, eta dena. Baina ikasleek esaten dizuet, inongo problemarik ez. Zailtasun teknikoa baino gehiago izan zela, norbere buruan konfiantza hartzea, ez? Bildurra galtzea, probatzea horri, eta pixkat... Probatzea. Muga edo. Amaia, ez dakit zuen kasuan, karo, ja, adin tarte ezberdinetako jende izaki, ez dakit horrela bizi zenuten, edo beste modu batera bizi zenuten? Egia esan, betidanik Wikipedia izan da guretzako ez, informazio iturrie. Orduan, naiz eta jakin editatzea zehola ez, eta Aiorak esan duen bezala, denona dela erabaten edo besten, beldur puntu ematen zigun horrek ez, esate genuen, guki jotzen deuna, ondo igotzen deun, erabiltzen diteun, esaten genion galder, baina hau ondo dago jarrita, edo beste hau, ez, eta baina besti bana etillo, edo ipuin bat, eta orain zer. Eta hor beldur puntu izan genuen, baino gehiago izan da sorpresa ez, behin bukatu eta ikustea olako fruitu eman dola ez, lan guzti horrek ikaragarri, sensazio izan zen joe. Wikipediako gure kasuan hilo degula zerbait gurea dana ez, eta oso esperientzi oso ona, eta egia da zailtasunek, ez, azkenen haueko oso ituta daude, ordenagailukin aurrea eta atzea, ez? Eta egia da beldur puntu emate bazon ere, junginala probatzen eta hobetzen. Oso ondo. Eta gero bestetik, hor, hasieran aipatu dizuet, hezkuntz komunitatearentzako ikusten genuela oso tresna baliogarria zala, zeren eta aukera ematen zuen alde batetik eskolan landu ditezken elementu, baina baita ere, herriko bestelako eragileek ere hor editatu, parte hartu ezagutza sortze horretan, kultur transmisioa, informazioa biltzeko orduan, editatzeko orduan ezberdinek editatu dezakete, eta, aurten, komentatu izan dugun bezala aurretikan, kultur eragile, herrietako hainbat kultur eragilek
antzeko ekimenak martxan jarri nahi dituzte herrietan. Orduan ez dakit zuen kasuan herrietan horri zabaltzeko edo zuen hezkuntza komunitatetan proposatu dezuten, ze baita kontuan eduki behar dugu lehenengo proba hau izan dela, talde oso txikitan oso zerbait mugatu izan dela, ez proba bat izan dela. Orduan ez dakit hau zabaltzeko asmorikan baduka zuten, ez dakit klase ezberdinetara, edo hezkuntza komunitatetik, zuen hezkuntza komunitatetan proiektu hau nola bizi izan duten, eta hor parte hartzeko aukerikan ikusi dezuten, ez dakit, igual lehenoko ordenazatzeko Maite, zuen kasuan horrelako interesik ikusi dezute komunitatean, edo aukerikan ikusi dezute, edo ez dakit. Bai, gure kasuan beste irakasle batzuk ere bazuten asmoa musikaren inguruan, edo beste gairen baten inguruan materiala prestatzeko eta txikipediara igotzeko. Baina, zoritxarreko egoera hau tokatu zaigu, eta gurean aurten hortan gelditu da. Egia da gero ikastetxeetan, dakizuen bezala, irakaslego portzentai bat joan etorrian ibiltzen zaigu. Orduan, ez dakit hurrengo ikasturtean adiez jarraipena emateko, ez dakit nola antolatu beharko den formakuntza, edo guk aurten parte hartu dugunok formatu datozen irakasleak, baina bai, gelditu dira hor zenbait ideia azkenean burutu gabe, edo aurrera eraman gabe, baina ideiak bazeuden bai. Arantxa? Zerbait? Nik uste dut lan asko egiten ditugula eskoletan, ez dira jorak aipatzen dituen maila universitariokoak, baina egia da Wikipedia izan daitekela oso bide interesgarria beste eskoletan, komunitate osoarekin konpartitzeko eta elkartruketa berazteko. Orduan, eta nik uste koronavirus honek erakutsi digun zerbait baldin bada, beste harremanatzeko beste modu bat baita ere hor dagoela, horrekin ere kontatu behar dugula, eta Wikipediak ematen du aukera hori, komunitatea egiteko aukera. Eta gaina Urdiaingo herria Errusian ezagutarazteko ere balio izan du, ez? Galdetu duzu gure ikaslei. Amaia, zuen kasun, zabaltzeko aukerikan ikusten dezute, hezkuntza komunitatean, ez da, kasu honetan baita ere, hezkuntza komunitatean egon daitezken gurasoak, hainbat ezagutza arlotan parte hartzen dutenak, edo horrelako aukerikan edo ikusi dezute? Nik uste talde batetik etapa osoa azaldu zen, eta nik uste komunitate osoa, ze azkenen ez ikaslek eta guk ikusi genuna izan zen olako emaitza ona eta berai bizitakoa, esperientzia honen bitartez, horren positiboa, haien formakuntzako ez, ikasle bezala, nik uste bai ikusten degula ez, aukera edo, behintzat, gu pres gaudela, ez, etorkizunen etor daitezken aukera berri hoiei heltzeko eta beti jakinik ez, aiorak esan dona ez, gurea dan zerbait ez munduratzeko helburu horrekin. Bale, ez dakit, nire aldetikan, hola beste galdera gehiago ez daukat, beste zerbait hola aipatu nahiko bazenute. Bai, nik. Bai, bota. Hemenago. Eixo, ales naiz, hor egon naiz eskutuan entzuten dena, oso interesgarria eta oso pozgarrik ustean nola Wikipedia laguntzen duen. Eta, komentatu nuen, Jorka esan duen bezala, Wikipediak aukera asko duela, komunitatea egiteko balio duela, eta, igual buruan dugu, artikula egitea eta kitxo, aparte Wikipedian badaude aukera asko adibidez, xara zaharrak lantzeko aukera, bideoak igotzeko aukera, ikusi duzuen bezala, iztegere lantzeko balio du, apunteak egiteko ere balio du, eta horrekin esan edut, badagoela hor aukera pila bat lantzeko, eta denez da, artikulu bat bidatzea eta kitxo, bai. Eta, nik badut galdera bat, pixka bat kuriositatez, eta hauxe da 3 irakasle ondako, eta, badakit dena oso ongi ibili dela, baina nola ikusi duzu edo nola eritu dira umeak ikasleak, batez ere txikienak teknologia berri hauekin,
dinamikak honek izan dira, baina eta entzat oso berri izan da, oitziak osatu zai, edo berehala oitu dira, ez da egite, tresa digital hauekin, edo nolako izan da esperientzia, umeekin, bai, umeen aldetik. Ez da egite, hasiko naiz ni. Guk, adibidez, komosera igo genuenean gure urtengo argazkia, artikulurako, nik apuntatu nituen pausoak. Orduan, arbelak interaktiboan, esan eron, alder etorri baino lehenago probatu dezagun, ikusi dezagun, gai garen bakarrik egiteko, eta gero galderrekin bestela egingo dugu. Galder harrituta gelditu zen, bi haur ordenagailuan, bestea interaktiboan, hor dago kategoria, igo behar da, gero egin behar da ez dakit zer, kontrolatzen zuten, galder flipatua, parrez, bai? Nik baieztatzen dut hori. Guri etorri zitzaigun esatera, urdiaindik bueltan etorri zan esanez. Iritsi naiz eskolara, batek hartu nau eskutik, eraman hau arbeleraino, esan dit, patu birtzera hemen, inbar duzu hau, eta dena, flipatuta bueltatu zen, eta benetan. Bai. Orduan, beraientzat, eske, generazio hortakoa dira, orduan ez dago inongo problemari. Berdin da, zuk esatea kategoria edo pipipireta, berdin da, kategoria, honen igor, gorde, ez dago inongo problemari. Agian aldaketetarako guk arazo gehiago ditugu, ez? Guk gogoratu behar ditugu gauza asko, igual, hori da. Hori urteinen eta bestelako ikastoletan horren erraza izan da, are errazagoa, igual ez horren erraza, edo nola ditu dira umeak hori, teknologiekin eta. Gurean ere Arantxak dioen bezala zailtasunik ez. Gainera, galderre laguntzarekin igo genituen bai argazkiak, bai testuak. Orduan, bere laguntzarekin pausoak jarraituz oso erresa izan zen. Eta holako gauzak gure ikasleak laizter ikasten dituzte bai. Ongi. Eta haino garitzan gauza bera edo? Bai, berdin, egia esan, leheno aipatu deten bezalaxe, hauek oso itxuta daude ordenagailukin lan egiten egunerokotasunen erabiltzen dituzte, eta egia esan, lehenengo ez, egin behar zituzten gauzatxo horiek esan, eta seituan hasi zian ja testua sortzen, editatzen, irudiak haimendik eta handi bilatzen, orduan bai, arazorik ez. Oso ondo, Maite, igual pixkatzuk lehen komentatu duzun bezala, badakigu eskola eta ikastoletan ze irakasle mugimendu egoten da, eta hor lotuta ze formazio edo zerbait, aurten aipatzen genuna, ez? Bestelako irakasle berri batzuk sartzen badia edo ekimen berriak balima dituzue, esan duen bezala, hezkuntza bildua wikimedia.eus. Horra, bidali edo gurekin harremanetan jarri, eta jungo pixkat hau zabaltzen. Eta gero hortaz, apartu, Alesen laguntzarekin, lehen aipatu dizutena, egia kultur eragileekin. Herri bakoitzan proiektua ezberdinak planteatzen ari dira. Orduan ikusiko bagenu, eskola edo ikastolekin elkarlan bat egon litekela, baita ere harremanetan zuekin jarriko geha, eta azkenean gaiak modu ezberdin batzutara planteatu daitezke, eta nik uste hor elkarlanien gauza oso politik egin ditzazkegula, ez? Adibide bat jartzatik, ez dakigu proiektu bezala aterako da, baina hor landu izan den gaietako bat da, adibidez toponimia kokatzea eta horien inguruko historia edo beste, ez? Toponimoen inguruan lanketa bat egitea. Eta hori etxarri aipatu da, interes bat legokela hori egiten, ez? Hori, landu daiteke modu ezberdin bat, eta hori aipatzen genuen, ez? Ezagutza daukatenek Wikipedian sortu dezakete, baina argazkiak igo ditzakegu mugikorrarekin berarekin, eta puntu horiek kokatuta badima ditugu, jolas bat bezala ere plantea genezake, mugikorrarekin puntu horrei bilatzera jun, eta horri argazki bat ateratzea, gai jakin baten inguruan, hezkuntz komunitatean nolabait artikulatu dezakegula. Ikusiko da hor kultur teknikari eta eragilek
ze proposamen jartzen dizkigute mahai gainean, eta bueno, horri komunikatuko dizkizuegu eta jungo gara horri forma ematen. Bale, ba, nire aldetikan besterik ez, ordu erdi eta guzti sobratu zaigu. Eskerrak eman parte hartu duztun guztioi, Urdiaingo eskolari, Huertaragilgo eskolari eta Inigo Aritzako ikastolari, oain arte proiektuan jarri ezuten gogoagatikan, eta gaur azalpenak emateko esfortzunegatikan, Wikilari elkarteko Alex eta Aiorari, Aiora azken momentuan hor tokatu zaizu, mil esker, aiteretortzagatikan, eta hortikan beste norbaite jarraitu balima gaitu, ez dakit YouTubeen zematek jarraitu gaitu zen, ze hor badirudi ezagutza libreaz eta Wikipediaz eginen, eta hor YouTubek esan digu copyrightaren ez dakit zer agertu zaiola eta eten digu emisioa, orduan, ba hori. Bale, mil esker denoi, parte hartzatik eta jarraituko dugu elkarranean, bale? Ongi izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aio. Agur. Aio. Agur, Asier.